Ez da antxoarik izan gaur, Iñaki Landa lankidea zerbait harrapatuko zutelakoan irten da itsasora Orioko San Antonio berria ontzian, baina alferrik. Bestelakorik bai, baina antxoarik ez dute arrantzatu. Eguerdiko ordu bata da, itsasora ateratzeko ordua. Orioko arrantzaleek 4 orduko bidea dute aurretik, 35 miliara harrapatzen baitituzte antxoak, Kapretongo golkoan. Patroiak itsasontzia bideratzen duen bitartean, tripulazioak arrantzatzeko prestatzen du vaporea. Sukaldea ere martxan da. Sonarrak bitartean jarraitu beharreko ibilbidea adierazten du. Hau, hemen ikusten hau arraia da. Hori arraia da. Hori itxura zahardina olako emate dutela. Antxoarik ez, eta gainera hori gutxi balitz arazo berriak. Beste pixkatenengo geha, baina gaur oso zaila izangoa, porque sonarrak aparte ez du harri topatzen da egole jakeotako txarro jartzen nahi dut. Patroiak asmatu du. Gaua aurrera doa eta antxoaren arrastorik ez. Gainera, itsasoak aiztotzen hasi da. Ontzia adibidez portura daramate atoan, haizeak sareak elizeekin trabatu dizkiolako. 18 ordu daramatzagu San Antonio berria vaporian. Arrantzalek ezin izan dituzte sareak zabaldu antxoa agertu ez talako. Esku utxik bueltatu behar izan dira gaur goizean portura. Berde lankota amaituta do. Sarreina badago, ezin dugu harrapatu. Konbra horrek ez duelako nahi, antxoen zai gaude. Euria, haizea, olatuak eta kupoa. Egun txarra itsasoan.